Luz, hilabetetako lanan emaitza astear dela heldu da udazkena eta horrekin batera heldu da 21. aldiz Udagoieneko ostera kultur egitaraua. 21. balin bada Ainhoa, ja sustraituta dauen zerbaitetan seinale, ezta? Bai, 21 urte ez dira azkaraitzen eta pixka bat 21 urteen hoien zera da, kultur eskaintza aproposa kalitatezkoa eskaini dela, eta gero hartzaileak be fidelak izan diala. Hartzailerik ez badao, bertan bera gelditzen proiektu bada, orduan ematen dau bizitza ondiban gehixo luzatu dela. Eta esker, hobeto. 21. hau, 20. moduan, iazkoa moduan, online izango da, pandemiaren ondorioz. Berehala, aztertuko ditugu, 3 hitzordu antolatu dituzuen aurtengorako. Goazen baina, 21 urte atzera egitera, ez? Eta hau guztia martxan jarri zeneko momentu horretara. Udagoieneko ostera. Zergatik jarri zuen martxan bere garaian euskaltzaleen topaguneak? Batez be proiektu hau gauzatu zen Bizkaiari begira, eta batez be Bizkaiak errealitate ezberdinak ditualako. Herri bakoitza hizkuntza aldetik bere muga ditu eta pixka bat hor ekarpen bat eitiarren. Herri horietan, herri, auzo, hiriburuetan ere bai, pixka bat eskaintziarren euskal kultura. Era ezberdinean eta hartzaile ezberdinen dako. Orduan batez be hori kontutan hartuta hori, proiektua martxan hasi izan, herri ezberdin asko kontutan izan da, eta aurrera egin jau. Aurtengo berrikuntzetako bat da, ekimenak, bi hitz biharrean 3 hartu dituela, ez? Ez da, nola baita titular horretan Udagoieneko ostera, egan. Zergatik egan? Egan kontzeptua azkenean askatasuna emoten dago. Askatasuna leku guztietara heltzeko, edozein pertsonetara heltzeko, eta proiektuari berari be askatasuna emoteko, ez? Lehen zirkuitoarekin hasi zena, gero kontzertuetan bilakatu zen. Eta bate daki, datorren urtean, ze moldaera izan aldaben. Orduan, egan horrek askatasuna emoten dago esparru guztizan. 21 urte hauetan, 20 urte hauetan parte hartu dauen guztien zerrenda ikusiz gero ikusten dugu izen asko dauzela, izen pixudunak daudela, asko eta askotarikoak baita. Bai, mitikoak izango genuke, pixka bat, Euskal Herriko kulturari rotutako parte hartzailea Ruper Ordorika bat, Gari, gero Benito Lertzundi bat, baina gero horrekin batera, nahaztu izan da, bertso sound system bat, antzerki ezberdin bat, apurtzeko pixka bat, eta aniztasuna emoteko proiektuari, ez? Bata pixka lerrokatuta ohituran pixka bat, betiko kontsumoan, eta beste bat, zeharkako beste gauza batzuk, ohikoa, baina berritasunekin. Eta aurten beste ezaugarrietako bat da, nolabait ere, memoria historikoari, keinu bat egin nahi izan diozuela. Bai, oso garrantzitsua den gai bada, Euskal Herriei dagokionez, eta horri lotuta, azkenean ez gelditzia, esango neuke, mai azpi batean, gogoratzea, transmititzeko gertaera dira. Eta kultura, gure bizitzaren parte dien enean, hori kulturarekin bat egin dugu, musika gehituz memoriara, iruditegi batekin, gertaeren zera batzukin, orduan hori, oso garrantzitsua den gai bat da Euskal Herrian. Beraz, hortxe ez da, beste ardatzetako bat Udagoieneko ostera eganena, euskara bat eta memoria historikoa beste bat. 3 hitzordu aurtengo edizio honetan, berrez ere online izango den edizioa gainera. Iazkoako erantzun hona izan zuen eta horregatik errepikatu duzue? Bai, iaz kriston arrakasta auki eban, ze baldintzak be zianak, pandemia baten gebazen, eta kontzerturik ez zeuan. Kontzerturik ero kulturak kriston etenaldia baino birmolak eta bat auki eban, eskeinu behar genduan. Jendeak kultura bia dago, eta kultura jendeak bai. Eta orduan, online formatuan gauzatu da urten bai,
ze hasi ginean proiektua lantzen aurtengo zerarako, niokan ere kristone murrizkateak zeuazen kalien. Orduan berriro be, online egiteko formatua gauzatu du, bai kalitate bat bermatzera, eta kontzertuak izan dira pertsona gabe. Bai kalean egin duz kontzertuak, Barakaldon, Ondarrun eta Otxandixon, eta hori jende gabe. Izan dugu, modu batean batzuk lantalean gauzenok, disfrutatzeko, kontzertu bat, modu esklusiboan, ez da? Esklusiboan, bai. Gainera, deigarria da, online izango direla kontzertu hauek, hor errezera joatea da, hartu areto bat, bildu irurakan, eta momentu diferentetan eman. Zuek hori bai zendu nahi izan duzu, ez da? 3 herri aukeratu dituzue, Barakaldo, Otxandio eta Ondarroa. Kasualitatea da? Ez da inungo kasualitaterik. Dana dator lotuta memoria historikoakin, ez? Otxandixo beti hitz egiten dabe Durangoko bombardaketa, Gernikakue. Otxandixon izan zen olako proba bat alemanekin egibena, eta 13 bider bombardatu eben Otxandixo. Plaza, Handikona plaza, eta kriston sarraskisa izan zen, ez? Eta bertan grabau genduan. Ez dakizu, oroimenez handaude izen pilo bat, ez? Kantzino bat ere badu, Mikel Urdangarinek abesten duena Otxandion gainera, lerrokatuta hor, memoria historiarekin lotuta, Ondarrun kasuan kartzela, Saturrara, Mutriku, Ondarru... Hortxe. Eta, kartzela hori bebai izan zen, Franko Kitzeban handizena, emakumei bideratuta, eta 6 urte uki ebazen kartzela horrek, 6 urteko ibilbidea, eta 4.000 emakume pasau ziren, bertatik. Eta, emakumeen irakurketa bat egiten, feminismotik, esan leike, emakume gerra, eraso pikoitza izan zela, ez? Garai hartan. Eta gero, Barakaldo hori lerrokatuz, 10 bider bombardeatu da izan zen. Orduan, kontutan izan behar dugu, hori, beti agertzen diala, igual, herri berdinak, ez? Eta badauzela beste, ez dakiz, pila bat herri, jasan da benak bortizkeria hori, eta, behintzat, plazaratzia, lotzea musikia eta historia jendeari zabaltzeko. Dagoeneko aurreratu duzu, aurtengo izenetako bat, Mikel Urdangarin, Otxandion egongo dana. Azaldu guzu, nor egongo da non eta noiz? Esan dute moduan, Mikel Urdangarin, Otxandixon joko dau, eta pixka bat bai, Mikelen ibilbidea, zen euskal kulturari oso lotuta dagoen pertsona bada, eta Otxandixo herrixari bebai. Orduan, bertan, beran plazan jo eban. Gero, Barakaldoko Muñoa Parkean egin genduan grabaketia, eta bertan xamanak, hendika raperoa izan da aurtengo partaidia. Hendika ere bere berezitasunakin, ez? Raperoa, euskalduna eta Barakaldo, brutal. Eta, nik uste dut, merezi dabela, benetan. Eta gero, Latz Salvador, hori, berritasuna eta emakume bat, ez? Musikaria eta emakumea. Azkenean, kontutan hartu bideen gauza pilo bat. Eta hori, bermatzea, anistasuna, generoa, dana kontutan izateko produktu bat. Hori da, beraz, errepaso bat einaz, errepaso askar bat einaz, Mikel Urdangarin Otxandion, Olatz Salvador Ondarroan, eta xamanak Barakaldon. Zein izango da lehenengoa? Ze hurrenkeran? Lehenengokoa izango da Mikel Urdangarin, azaroen 12-tik 14. Gero, hurrengo asteburuan xamanak,
izango dela 19-21, eta hurrengua Olatz izango da, Olatz Salvador, hori 26-28 bitxartian. Ordan asteburu horietan, nik onbidapena luzatzen dut, engantzatzean berezi da belako. Lehen aipatzen egon gara ez da, online formatuan izatian abantaietako bat, norberak bere etxian, maskara barik jarraitzeko aukera izango dela, eta beste bat da, kontzertuak askotan ordu jakin baten eta leku jakin baten izaten dira. Horra zoaz, edo ez dago kontzerturik. Kasu honetan baina, asteburu guztian zer egongo da ikusteko aukera. Zein izango da funtzionamendua? Zer egin behar da online kontzertu hauek ikusteko? Lehenengo wifi jaukitzia eta topaguneko horria sartzea, topagunea.eu zen, eta bertan, osterako kontzertuak egongo dira ikusgai, hori pizkata lehenengo asteburuan esan duten moduan Mikel Urdangarin, eta horrekin batera be, kontzertuarekin batera be, elkarrizketa batzuk egongo dira, nun pizkat beraien ibilbidea eta leku kontestuen araberako elkarrizketa eder bat entzuteko aukeria egongo dan, eta, sartia, etxian zauz, gustora zauz, maskarilla barik, eta pijamatan akaso? Pijaman, ero kulerotan, nahi dozun moduan, aukera guztizan libre, eta ikustia eta disfrutatzia. Hau dana Euskaltzalen topagunaren ekimena da, Ainhoa, baina kontu honetan ez zaudete bakarrik, ez da? Hau da, Egoieneko ostera egan honetan, bide lagun ugari dituzu da. Bai, eixa da sustenko instituzionala esango dugu, ez? Bizkaiko Foru Aldundiak laguntzen gaitu eta importantia da, ez? Azkenian kulturak sustengo bat eukitzea. Eta horrei esker, olako proiektuak aurrera gauzatzeko bidea emoten dabe. Eta ipatu be bai, horre txinurrinana egiten duten teknikariak. Beste geldituta egon diren teknikari, soinu, argiztapen, makinaria hori, kultur makinaria hori kontutan hartzeko, bide lagun direlako ere bai. Hemen dagoela, Udagoieneko ostera egan ekimena, batez ere Bizkaitarrei zuzendutakoa, baina beste kanpoan uzten ez dituena, ez da? Ke ba, azkenean Bizkaita danondako zera bada, kultur eskaintza bada. Nahi duenak hori izango dau, klikatu eta ikusi eta disfrutau. Diasporakoak euskalduna be bada oso munduan zehar pilo bat, eta are be bai, aukeria dake emoteko, orduan Bizkaia referentzia mundua zuen. Ainhoa Luz, eskerrik asko. Zuri, egotarren eta Udagoieneko ostera eganek bide oparo izan dezala. Klik asko izan ditzala. Ainhoa, eskerrik asko. Ni esker, zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.